Ilargi triste dago. Elefanteak gustura emango lioke ilargiri musu, baina ez da haraino iristen. Itxaron elefante, tio hartz polarrak, nik lagunduko dizut. Orduan hartz polarra elefantearen bizkarrera igotzen da, baina biak batera ere ezin dira ilargiarengana iritsi. Ba al daukat laguntzerik? Tigrea galdetzen du. Tigrea elefantearen bizkarrera igotzen da aurrena, hartz polarraren bizkarrera hurrena. Baina hirurak batera ere ez dira ilargiari musu emateko bezain gora iristeko gauza. Orduan kokodrilo bat agertzen da. Nahi al duzue nire laguntza? Esaten die. Kokodriloa elefantearen bizkar gainera igotzen da, hartz polarraren bizkarrera eta tigraren gainera. Baina elkarrekin jarrita ere ez dira ilargiarengana iristeko gauza. Nahi al duzue nire laguntzatxoa? Esaten die saguak. Sagua elefantearen bizkarrera igotzen da, handik hartz polarraren bizkarrera, gero tigraren gainera, eta azkenik kokodriloaren bizkarrera. Kontu handiz kokodriloaren muturrean zutitzen da, eta horrela ozta-ozta iristen da ilargiari masailean musu samur bat ematera. Eskerrik asko, dio ilargiak, eta irri egiten du ostean. Ez horregatik, erantzuten dio elefanteak ere irrika. Guztion izenean emandako musua izan da. Eta hau da amaiera, agur.